Posible alda beti gazte izatea. Jende askok dauka horren asmo ta ustea. Ilea paindei pasa oidue astea. Ni betirako guapo haces ustea. Aita gaizki zegola, begitan diz dira. Ebakuntza izan zuen, ta horren arira. Olako xemakil bat, erosi neurrira. Orain elkarrekin gu goaz baimen dira. Gauzak denbora gutxin asko aldatzen dira. Nere kajoian begiratzeko gogo zartu dut nik betan. Astiro, astiro iriki dut nik tabarrez hasi kolpeka. Ezin gelditu amar minutu segido ego naiz barrezka. Froga bat daukat beinola ume txiki izan nintzen eta eneka joian topatu baidet super bateko.